Bueno, kaixo, egunon danoi, eta eskarrik asko, etorri zatelako. Bueno, dakizuen bezala, gaur urte bat gehioz, ba, hemen gaituzue errenta kanpaina eta aberastasunan zergan inguruko ba, emaitzak emateko. Ikusiko dugun bezala, ba, bueno, emaitzak onak izan dira, eta lehenik eta behin tokatzen dana da herritarrai eskarrak ematien. Honekin, ekarpen honekin, danon ekarpen honekin, ba, ahalbidetzen deu gure ongizate maila sustengatzen dituen zerbizioek ba, finantziatzie, zerbizio horiei eustie, eta dudaik gabe ba, horrengatik ba, eskerrak eman berdizko herritar danai. Askotan esan deu, legealdi hasieratik, ekonomia sustapena, promozio ekonomikuen garrantzile gure ongizate maila eusteko, eta gaurkue, ba, ejemploa gehiago da. Ikusiko dugun bezala, ba, emaitza onak izan ditugu, bi kanpainetan, eta emaitza hauei esker, eta ekonomi sustapen honi, eta ziklo ekonomikue, ba, ondo dijuen enien, ba, ikusten dugu, emaitza positibo hauek, ahalbidetuko gaituela gure ongizate maila horrei eusten, zaintzen, eta benetan lanien segitzen. Hori esan da baitare, momentu hontan pentsau beharra daukeu etorkizunan inguruen, eta bueno, ba, aprobetsatu behar ditugu momentu hauek baitare indartzeko, eta gure ongizate maila horren egonkortasuna ba, zaintzeko etorkizuna behira. Dakizuen bezala, etorkizuna eraikiz programa barruen, ba, aige alantzen, etorkizuneko proiektu ezberdinek, eta guretzako ba, oain oso garrantzitsue da, momentu hauetan, gauzak batxukun dihusten momentu hauetan, alde batetik indartzie, finantzieroke indartzie, geu instituzio bezala, ze momentu baten berrize aizi aldatukoa, ez dakigu noiz, ez dakigu zergatik, baina aldatukoa, eta baina aprobetsatu behar deu, bi gauza horiek lantzeko, alde batetik egonkortasune, instituzio bezala zainduin behar deu gure kapazitateak eta mejorauen behar ditugu gure ahalbideak, eta bestaldetik gure ongizate maila egonkortu behar dugu. Etorkizuna bire dudei gabe daukeun erronka nagusienetako bat izango alako. Eta hori esan da, ba, ezin ahaztu gure ogasuneko lankideek. Behaien esfortzo eta behaien lanik gabe, ba, ez litzateke posible izango, ba, onelako ba, kanpainak aurrea ematie ba, intentsiade handiekin, eta emaitza positiboen, ez bakarrik ekonomiko aldetik, baizik eta baitare kualitatiboen, hau da, gure zergadunei, gure herritarrai, ba, kalidadezko zerbizio bat emanaz, eta kanpaina hauek, edo urtero egiten ditugun zita hauek, ba, aldan errezenak eta aldan erosuenak izeteko intentzioekin. Decía, en primer lugar, bueno, pues hoy veremos el resultado de la campaña de la renta y de la campaña de riqueza, y sin duda son unos resultados positivos. Unos resultados positivos que tenemos que agradecer a la ciudadanía, porque gracias a su aportación, gracias a esta aportación anual, posibilitamos nuestro bienestar social, posibilitamos la financiación de los servicios que sostienen nuestro nivel de bienestar social. Desde el principio de legislatura hemos hecho hincapié en la importancia de la promoción económica, en la importancia que tiene la economía para nuestro bienestar social. Hoy veremos sin duda un ejemplo más, veremos un ejemplo más de cómo la economía soporta, cómo la economía nos ayuda a ese sostenimiento de los servicios. Pero en este momento donde tenemos buenas cifras, no podemos olvidarnos del futuro y tenemos que trabajar dos líneas que son importantes. Una, orientada a reforzar nuestras capacidades, a reforzar nuestra capacidad financiera de cara al futuro, porque no sabemos cuándo ni sabemos por qué, pero sin duda el viento cambiará en algún momento y tenemos que estar preparados. Y por otra parte, tenemos el reto de, con estas aportaciones, garantizar la sostenibilidad de nuestro bienestar social de cara al futuro, que sin duda es uno de los principales retos que tenemos hoy en día. Y para terminar,
esta introducción no podemos olvidarnos de nuestros compañeros de Hacienda, sin cuyo esfuerzo y trabajo no sería posible realizar estas campañas, no solo en la parte económica, sino también en la parte cualitativa, facilitando la labor y haciendo que esta cita anual sea una cita fácil, sea una cita cómoda y nos permita, de alguna forma, pasarlo con tranquilidad. Pasando eta pasaiaz pixkat zifrata, pixkat ba, titular bezala esango nuke emaitzetan, ikusi dezakezuen bezala, 266 milioi euro itzuli die eta 244 milioi euro jaso. Honek esan nahi du, aurreko urtiekin alderatuta, 30 milioi eurotan hobetu deula aurtengo kanpaina. Dudai gabe, zifra oso onak die. Decir, como titular y resultado de esta campaña, que tenemos 266 millones a devolver como resultado de la campaña y 244 millones a ingresar, lo que nos da un saldo de 30 millones de euros mejor que el año pasado. Sin duda, un resultado positivo gracias a la evolución de la economía. Una economía que está permitiendo más empleo, que está permitiendo recuperar salarios y que tiene un reflejo directo, inmediato, en la campaña de renta y en la campaña de riqueza. Besterik gabe, banik Jokin Peronei emango nioke hitza, ba xehetasunekin aurre jarritzeko. Egun denoi, eskerrik asko, Javier. Bueno, Javierrek aipatu duen bezala, orain xehetasunetan sartuko gea, ikusiz, bai ordainketak eta bai itzulerak nola izan dian, eta bai errenta kanpaina eta bai aberastasuna eta fortuna hundien gaineko zergari dagokionean. Errenta kanpainaren inguruan, urtero bezala, xehetasuna hortxe daukazue, orotara 317.000 789 aitorpen izan dira, lehen urten baino 2.789 aitorpen gehiago. Datu hau bigarren urtez aitorpen kopurua gorantz joan da, eta hemen bai ikuste dezakezue aldaketa bat proposamenak berantz egin dute 2.400, eta bai mekanizatu eta interneten bidez aurkeztu diren aitorpenak gorantz nabarmen. Hemen esan behar deguna da, gure orain arte, gure zerbitzu zuzenak, proposamenak eta mekanizatuak izan dira lehen urteko kanpainera arte, eta arlo hortan 10 aitorpenetik 7,6 gure baliabide zuzenen bitartez aitortuak izan dira, baina aldaketa nabarmena aurten abian jarri dena izan da zergabidea proiektua. Zergabidea proiektua da, ba aitortzaileek edo aholkulariek beren kabuz, baikuk egineko proposamenak edo aitorpenak era errazago batean egiteko. Zergakudeaketako zuzendari orde nagusiak Jolandak aipatuko du zertan datzan, baina bai esan behar dugu 7,6-10 gure zuzeneko zerbitzuen bitartez egin dituzte, eta aholkulariek ere aurtendik aurrera egin ahal izan dute guk jarri dugun plataforman eta egin dugun inbertsioaren ondorioz. Urrengo urtean ere aurrerapen gehiago egingo ditugu, baina bai nabarmendu nahiko genuke, ba, Ogasun eta Finantza Departamentuak teknologia esparruan egiten ari den inbertsioaren ondorioz, ba, beste esparruetan ere ahalbidetzen ari garela aitortzaile guztiei era errazago batean beren beteber fiskalak bete ditzaten. Aipatu den bezala, Jolandak zehatzago esplikatuko dizue geroago. Emaitza orotara ikusten ikusiko bagenu, itzultzeko kopuruak murriztu egin dira 4.200 aitorpenetan eta ordaintzekoak 7.214 aitorpenetan. Esan dugun bezala, metatua 317.000 izan da, 2.700 gehiago izango lirateke. Diputatuak aipatu den bezala hasieran, honen aldagai nagusiena, bueno, ekonomiaren hobekuntza dela esango genuke, eta bai aitorpen kopuruan, eta bai nola xehetu den ordaintzera eta itzultzeko aitorpenetan. Sartuko gabina, bakoitzaren garapena zein izan den, aitorpen itzulketak edo negatiboak esan dugun bezala berantzko joera nabarmendute, hala ere, bataz bestekoa 3 eurotan
igo da eta aitorpen guztietatik 7 ordaintze, bueno, itzultzera edo ordaintzera egokitu da aurten ere bai. Metatua ikusten duzen bezala, bueno, ba jetxiera pixka bat 3,6 milioi euroko jetxiera bat izan da bi aldagai horien ondorioz. Ordaintzeko aitorpenei dagokienen kasu honetan lehen aipatu ditugun 7200 aitorpen gehiago aurkeztu dira. 10etatik 3 ordaintzera izan dira eta bataz bestekoa bai igo da 106 euro aitorpen bakoitzeko. Honek ematen duena da aldaketa interesgarria 217 milioi eurotatik 244era. 26,7 milioi euro. Orduan, itzultzekoak eta ordaintzekoak biak ikusiko bagenitu, orotara diputatuak aipatu den emaitza hori edukiko genuke. 2016 urteko errenta aitorpenari zegokionean 52 milioi euroko saldoa zegoen eta aurtengo erreta kanpainaren datuak islatzen duena da 21,8 milioi euroko saldoa. Orotara hobekuntza 30 milioi eurotan izan da. Beraz, diputatuak aipatu den bezala, errenta kanpainaren islada datuak onak direla esan genezake eta oinarri nagusia ekonomiaren egoeraren baitan dago. Errenta kanpaina behin amaiturik, orain aberastasunaren eta fortuna handien gaineko zergaren datuak ikusiko bagenitu, ba baita ere islatzen du aurreko zergan aipatu dugun, bueno, aldagai nagusienak esan genitzake. Lehenengo mezua izango litzateke, bueno, zergaren bilketaren gorakada nabarmena. 64 milioi eurotatik 74 milioi eurotara igotzen da, 10 milioi euro. Eta hori termino erlatibotan 16% inguru da urte batetik bestera. Kontutan eduki behar dugu, zerga honek ez duela aldaketarik izan arau ikuspuntutik 2016 eta 2017 garren urtean. Beraz, osotasun batean, ekonomiaren eta aitortzaileen egoeraren hobekuntzaren ondorioz izan da gorakada hau. Bai ikus daitezke, aldagai hori bi eremutan zehazten dela, alde batetik aitortzaile gehiago izan ditugu, 252 aitortzaile, beraz, aurreko urtean ez zuten aitortzaile batzuk, beraien egoeraren ondorioz aitortu egin dute aurten zerga hau, eta bataz bestekoa ere, nabarmen gora igo da, 8.500 eurotatik, 9.600 eurota, 1.000 euro pasatxo aitortzaile bakoitzeko. Tal y como decía, en el impuesto de la riqueza, de las grandes fortunas, el principal mensaje es el incremento de la recaudación en términos absolutos respecto al ejercicio precedente. Es decir, en el 2016 se recaudaron 64 millones de euros, este ejercicio 74 millones de euros. Sí poner de manifiesto que no ha habido ningún cambio normativo entre el ejercicio 2016 y 2017. Es decir, todo el crecimiento que se ha producido en términos absolutos corresponde, por un lado, al mayor número de declarantes contribuyentes en este impuesto, que han aumentado en 232 contribuyentes, y en segundo término, a la mejora de las posiciones y de la economía, que como consecuencia de ello, bueno, hace que de media cada contribuyente haya declarado 1.059 euros más que en el ejercicio precedente. Todo ello, como decía, hace que la suma total sea de 74 millones de euros, un incremento de 10 millones de euros respecto al ejercicio precedente, que es un 15%, 16% en términos relativos. Por lo tanto, nere partetik, hau da guztia, bai errentan zergan 30 milioi euroko gorakada lehen urtetik igo, eta aberastasunan zergan 10 milioi euro gehiago lehen urtea baino, orotara 40 milioi euro, beraz, diputatuak besterik ez badio, ba, bi kanpainaren emaitza ontzat eman genezake. Besterik gabe, zerga kudeaketako zuzendari orde nagusiari hitza emango diot, beste gai teknologiko eta zerbitzuko esparru batzuk aipatu ditzan. Eskerrik asko. Eskerrik asko dagunon. Bueno, ba, amaitzeko diputatuak eskerrak eman dizkie Ogasuneko lagilei egindako lanogatik, eta orain ba, nik aipatuko ditut ba, zenbaki batzuk ba, lan onorri zenbakia jartzeko. Horretarako, zerbitzu kartako zenbait emaitza adieraziko ditut. Ia 67.000 kontsulta jaso dira telefonoz bidez,
zailtasun ertain edo altukoak eta hauetatik 50 bakarrik galdu dira, hau da, 0,1. Bestaldetik, itzulketen batez besteko epea 1,34 egunekoa izan da proposamenetan eta mekanizatuan berriz 1,32 egunekoa. Bestalde eta ogasuneko zuzendariak aipatu duen bezala, azpimarratu nahi dugu zergabidea plataforma. Kanpainako nobedade nagusietako bat izan da eta egiten dugun balorazioa oso positiboa da. Ia 81 aitorpen aurkeztu dira plataforma honetatik eta horietatik 78.000 zergadunek informazio fiskala jaitsi egin dute aitorpena prestatzeko eta 3.831-ak ogasunak egindako proposamena jaitsi dute aitorpena prestatzeko. Aurrera pauso nabarmena da herritarrei eskaintzen diegun zerbitzuan eta estatuko ogasun bakarra izango gea zerga guztiak lainoan edukiko dituena. Oraingoz zerga nagusienak eta periodikoak jarri ditugu eta aurreikusten da hurrengo urtean zehar zerga guztiak lainoan edukiko ditugula. Gure txikitasunean beraz arro egoteko moduko ezaugarria da. Eta besterik gabe, diputatu. Osondo, eskerrik asko Yolanda, nik hasieran esan den bezala, alde batetik azpimarratu kanpainan emaitza onak, bai errentan kanpaina zergan eta bai aberastasuna eta fortuna handien kanpainan, 20 eta 10 milioi, kasu bakoitzien aurreko urtiekin alderatuta. Baitare, azpimarratu Yolandak oantxe esan duna, teknologikoki estatu mailan punta-puntan gaude, eta gure asmue da personatan inbertitzie eta teknologien inbertitzie. Personatan taldiek indartu ditugu legealdi hontan, eta teknologien apustu nabarmena indau. Eta dudai gabe, emaitza hauek horren islada ere badia. Eta besteik gabe, hemendik aurrea zuen eskura edozein duda edozein azalpen emateko. Eskerrik asko. Sí, buenos días. Hace unos meses, cuando se presentaba la campaña, preguntábamos si la reforma del IRPF en el Estado, en los presupuestos, se podía analizar aquí. Una vez que haya entrado en vigor, que se haya aprobado, y viendo los resultados de la campaña de la renta, que cada vez son mejores para el fisco, ¿se podría hacer alguna modificación en favor de los contribuyentes o de los que menos ganan? Bueno, es algo que estamos analizando, estamos estudiando las distintas modificaciones que se han hecho. Puede que alguna la incorporemos, estamos trabajando en estos momentos. Y aquí, sin duda, yo lo que sí resaltaría es algo que he comentado antes también. Estamos en estos momentos en un ciclo positivo y en ese ciclo positivo lo que tenemos que asegurarnos es, primero, de financieramente reforzarnos como institución, porque, como decía, el ciclo cambiará. No sabemos cuándo ni por qué, pero cambiará. Han pasado ya 10 años desde que se inició la anterior. Parece que no, pero ya ha pasado mucho tiempo. Por tanto, debemos tener en cuenta que debemos reforzarnos y segundo aspecto, tenemos que trabajar la sostenibilidad de nuestro estado de bienestar, que sin duda, con el reto demográfico que tenemos por delante, va a ser algo que nos va a tener ocupados durante bastante tiempo. Esto no quita, es decir, teniendo como perspectiva estos dos retos, obviamente no quita para que podamos introducir alguna mejora que se ha introducido en el Estado, siempre bien analizado, bien cuantificado y asegurándonos de que no impacta en esa sostenibilidad y en ese reforzamiento financiero de la institución.
¿Y no se puede precisar qué, en concreto, qué es lo que se está analizando, los posibles cambios? Es que estamos ahora justo en el análisis y un poco trabajándolos, con lo cual prefiero esperar a tener el resultado de este ejercicio para así detallarlos. Por nuestra parte, nuestro compromiso para contarlos en detalle y explicar en el momento en que lo tengamos, tanto aquellas que incorporamos como aquellas que no incorporamos y el porqué. Oso ondo, ba, beste galderek izpadao, eskarrik asko danoi, eskertu eta ikustezpagea udara ona izan dezazuela. Eskarrik asko.